Kaiku ur talu sailoaren babeslea Kaixo eta ongi etorriak urre lur saionetara gaurkoan lehenbiziko atalean, albaikiden atala izanen dugu eta gurekin oie errusan dizaga albaiterua izanen da, zenbait gomendio emanaz, ondotik eta subintzako patxi altzuarterekin solastuko gara, bera jardin eritzen ibiltzen da bere taldearekin, eta eta subintza zer den eta zelan eta iritzen diren azalduko digu, eta azkenik saioari amaiera emateko, Anizera joan eta ito raskaretekin alde batetikan ba, bastango agroekologiko eskola herritarren inguruan solastuko zaigu e, martxoa eta pirilerako ze antolatu duten komentatuko digu eta bestetik ba, esneko behiekin lan egiten duenez ekologiko atalean, ba, orain dela berriki Asturias aldera joan zen han bilkura bat egin zuten sektore horretan aritzen direnak hango berri emanen digu ere, eta nola ez, ba, bueno, jauregia esnekia kanizen, zertan dabiltzan, azalduko digu baita ere. Gaurkoan, albaikiden atalarekin hasiko dugu saioa, eta nirekin, oier, usan dizagadut, albaikideko albaiterua, eta, bueno, oier, beti izan da zers, solastu, eta gaurkoan, ba, bueno, badakigu beti ere abeltzan zan, e, laktantzia naturala eta laktantzia artifiziala biek ematen direla, segun zazien da den da ze kasu diren, baina bueno, bakoitzaren e, onurak eta ez zain onurak ba, aztertzeko ba, zurekin bildu gara, zer dut zuher. Bai, bai, bueno, denen ezaguna da, azkenean e, lak, e edo bai e, bidotxak azitzeko garaien e, dezakezula laktantzia natural edo laktantzia artifizial egitea. Ez? Normalean jendeak bat edo beste hautatzeko edapiskat ekoizpen sisteman e, arabera. adibidez, bez, e, araiko ardiek, e, pes, araiko behiek eta bar, beti juten zira lakt, laktantzia naturalan aldera, eta bai ez esneko behiek edo, bueno, esango nuke intensiboan nahi diren e, arraza, oza, ardi arrazakoek, juten dire bai e, piskalaktantzia artifizial ere e, pixkat bakoetza pixkat aipatu, zo batzuk eginez, laktantzia naturalek ez du misterioik ez, azkenean da, pues, e, bildotxa edo txekorra jaiotzen da, eta makin uzten da, pues, pixkat, ba, ba, kasuan askotan da, pues, hilabete pasatxo berrogeita piko egun, eta, bueno, behietan, pues, ja, pues, hilabete, bose, bose hilabete arte ez. E, bueno, e, laktantzia marrenean pixka kasu bilo da, porque askotan ez da haratxea amakin utzita listo, pixka kontu bilo da, pixka laktantzia ongi egiteko, badira faktore batzu zuzenki afektatzen dutenak, ez? Alde batetik dira instalazioak, ez? Normalean, e, parto di esango nuke golpea, e, fetxa hobetan ezaten da eta egia da behiek egoten dira instalazioetan sartuak, ez? Orduan instalazioei peskasu desente inbertzaile, pues alde batetik pes garbitasune, ventilazioa, kasu bilberda densitateekin askotan aratsa juntatzen dielai pues erresago da, eh, diarrea brote bat saltatzea, e, laktantzian arazo hundienetakoa da diarrea, ez? Ka, e, di esango nuke e, klinikoki, ez? bakasu bilu hartzate, bos hori ez, densidadea, garbitasuna, ventilazionak, instalazioa, instalazio esango nuke, egokiak izatea e, laktantzia natural bat egiteko, bizka jarri bertzeio leku ere egoki ez. Eta beste faktore bat oso oso garrantzitsua dena da ama edo behien, behien egoera ez, azkenean esnea amak eman behar du ez, Ordun, e, sanitarioki amak egon behar du aldik eta e, ongien alik eta ongien egoteko, pues, lehen, ikuluen bizitik jakin badagon arazo sanitarion bat, e, egon den e, arazon bat, problema bat, eta e, irten bide, soluzionen bat jarri zaion, normalean bat baten bidez, o, o egindaitezken e, tratamenduen bidez. Ez. sanitarioki, baldima dugu pizkate pizkate zaindua baldima dakigu ze eritasun daude hartze baitugu preventiboki pizkate txertoak eta esparrizitazioak eta bar beste arlo bat sanitario edo aman aldetik elitiko litzakela da kondizio korporal esaten dira ez bai da oso garrantzitsue ama, ama edo kasuntan bueno Behia egonda dila E, bere kondiziona alik eto benian, ez? Horrek ez du esan nahi e, gizen egon behar duenik, da? Peseguera, esango pese nuke, e, normal baten egotea. E, arroz flako baldin badago, peseztu du horitza hona ingo, ez du esne aski mango, ematen duen esnean kalidadera ez da hona izango, eta haratxe, pues, e, haratxe hau bildotxa ez da ongi, ongi jungo, ez? Bestalderare, jendea badu kostumrea ertiberria eta, ba, eta asko laguntzeko, eta askotan hori ere ez da ona. Askotan ez pentsu sobera matekin dare, pues ez ne asko onditzen da, komposizioa aldatzen zaio, eta hortik ere etorrelezke e, diarrea arazoak, ez? Orduen da pixka kondizion korporala zain du, bez, pues, bueno, e, nivel baten e, pixkate barrenean, ez? Eta laktazio naturala barrenean, pues instalazioan aldetik, eta amaren, esango e, sanita, sanitarioki edo kondizion korporala zain du ezkero, pues, laktazioak ez du e, misterio pixka esango gehiago, ez? Pertzipioz. Hori da, ere, bueno, ematen bat ba, bi bildo txedo aldatzen da pixka bat ere, baina ere ba, naturalki normalean, e, aurrera ateratzen direz. Ai, bentaja naturala duen bentaja, e, manejo aldetik eta oso zentziloa da, azkenean amakin dauzten duzu, baina duen desbentaja handi bada, e, arazo bada honean, adibidez guri ditzeko lehen egin dira, baduela diarrea brote bat edo, faltazigu datu asko. Ez dakigu zenbat hori hartu duen, zenbat esne hartzen duen, e, e falta dire datu asko gero konponbidea bat emateko, ez? Piskate, ipatuz, e, laktazio artifizialera, piskada kontrako kasua, ez? Laktazio artifiziala normalia biltzen da, e, bueno, intensibo edo beste ekoizpen sistema baduten e, ikuluetan, normalean behi esneak edo, edo ardi intensiboa nahi dienak, Eta hor, ba, bueno, e, aratzea edo bildotxa jaiotzen den momentuan, amati beresten da, ez? Alde bat da, ekoizpena bueno, pues, kantidade bat, pues, jendeak e, aprobetsetu nahi duelako salmentarako, eta bestaleti da, e, sanitarioki e, errapea zaintzeko e, bai arratxe horrek pues, azte baldin bada e, esnea, esnea daten, pues, beti badarrizkue pues, mamitizen bat edo arazon bat e, etortzea. Eta gainera gaur egun e, gaur egun e, genetikakin edo bueno, egin den mejora esnetan arratxe batek kasi kasi imposible du e, behi horren esnea datea. Orduan beti esnea uzten du eta bueno, izan eitek arrazoa mamitizen dako ez laktazio artifiziala, ja berak ekartzen du pixkat e, barruen, pues baituela komplikazio gehiago, ez? Azkenean e, alde batetik instalazio aldetatik badu exigentzia gehiago, eh behituzu ba kaseta gehiago, ba erateko lekuek individualak, e, bueno, badu infrastruktura gehiago eta, eta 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 gastu gehiago, ez? Pixkat instalazio aldetik eta gainera e, naturalaz gain e, oso oso garbi egon berdu, esango nuke zainketa oleku aldetik ere exigentzia asko zaudiago dela, ez? sanitarioki eta aman aman hobeia egoera, o errabiltzen den esnean egoerak kasi kasi afektatzen du partuan gai, garaiako bakarrik, ez? Azkenean laktantzia artifizialan daudenak auritza bakarrik ate dute amatik, orduan lortu berdena da auritzo izatea alik eta hoberena. Eta hortako bes leno aipatu dugun bezala jakin bar dugu ikulua sanitarioki nola dagon eta neurriek hartu e, aurretik, ez? Eta importanteena askotan e, bai laktantzia artifizialan da naturalean e, beti bos, badela bat beti pentsatzen dugu, ba, elduz gure etxera bakteria arron raro bat ez dakin nungoa, eta azten gara, pixka berreze orden, eta berezik elaktatzea artifizialean, euneko marra arazoa da manejua. E, manejuan sartzen dut, bez, ez esnean ole maten den, haber esne gokia hautatu dugun, e, bueno, esaten dena, ez, esne hautsa, betiko esne ez hautsa izaten dena, haber egokia hautatu e, dugun, porque hor badia gama asko dago, ba, proteina gehiagokin, gutxi gokin, hor badago mundu bat, e, eta hor ba, bueno, etxe bakoitzak elegitu barku du, bere etxera pixkat obeikiena egokitzen dena, man, aipatu da manejua esne horren manejua, ba, temperaturak eta ongiegin, egin, nasketak ongiegin, erabiltzen diren gailu guztia pesondu garbitu, esan ez duke, e, laktantzia artifizialean bada manejuak badu e, erabateko importantzia. Kasi kasi izango nuke e, gainentzeko gauzak e, bai, gauza infeziosoak edo naturatik heldu dien gauzak erabat murri, bueno, asko murrizten dire, baino manejuak o norberan lanak hartzen du importantzia asko, ez. Orduan desbentaja ikusten dugu, ba bai, pues e, aldetik eta bai gastu eta lan aldetik e, asko zaundiago dela. Baina badu bentaja txiki bat, da e, bereziki arazoa badielaik, o diarrea brote baten aurrean, e, gu bezalako klinikoek dugun informazioa asko zaundiago da. Badakigu zenbat horitzea handuen, e, zenbat esnai handuen, oestuen edan, e, noiz hasi den brotea, noiz utzi duen edateaz, e, bada dato gehiago inguruen, eta orduan, karo, e, arazo baten aurrean, pues, badugu bentaja pixkat e, konpontzeko edo, bueno, diagnostikatzeko ez pixkat. E, laktantzia artifizial horretan, esan duzu merkatuan, abaniko zabala dagoela, aukera ondia dela esne desberdinetan, hauts desberdinetan, e, bat hori gomendio hori zer hautatu bat, zer hori pixu bat zuen esku dago edo zuek gomendatzen duzu. Bai, bueno, esne artifiziala azkena askotan da, bueno, bai, komertzialako badago interes komertzial bat e, enpresan askotik eta bueno, bakoitza pues igortze dute ikulutara bereien saltzaileak eta baute beraien argudioak bakoitza bereak, ez? Ni pixkat laburtuz eta pixka jendeak ideia bat e, izateko oneriritzia da baizneak ba, eukidea adibidez, esne oso onak, ba, baute igual, beso, geita biko proteina, eta leche espraio esaten dena, ezango litzake esne naturala desideratatua bes, kantidadea onditan, bes, igual, uneko eta bar, ba, dire esne beste esne batzuk arruntagoak, bes, proteina gutxi dutenak, eta adibidez, ez dute esne naturala desideratatu leche espraio esaten dena, da bakarrik, zuero edo esaten dena, ez? dire esne, esango guneke, simpliagoak. E, kuriosoa da, manejua failatzen duen ikulutan, asko zobeto funtzoratzen du ez neokarragoak. Borke esigentzia gutxiago du. E, Aratxak eta igual ez horren politiak egoten, baina ez dago arazoik. Bakarrikan, ba, bueno, krezimentuak eta tal, pues, pixkat murrizten dire. Baina kuriosoa da ez dela izaten arazoik. Ez hon bat hartze baldin bauzu, ba, protein altukoa, leche esprai askokoa, de bai implikatzen du manejo izatea e, finagoa, hori bai egite baldin bada emaitza dire asko zobeak. E, orduan piskat ikusi behar da, manejuan, manejuan arabena, arabera, arabera, pixkat ze esne ne gokitu lehiken ikullu bakoitzei. Eh? Eta bueno, jarre gaia zaldatua, ze bueno, tenore honetan e, arrunte izaten da, baikuioetan da behitxikoak edo diarrea horiek izatea, ez dakit, jendeak eskatzen da, abeltzainak eskatzen dire, baina normalen zer nien ondori izaten dire. A ber, diarrean, diarrean e, arazoa, arazoa hundia da, bai arai kontzako, bai esneko eta bar, e, beti abrote badela, e, beti de, beitu de, beti dertu de bertzaio, albaitero, e, bueno, jakiteko, o, diagnosi bat egiteko, hartu muestrak eta bidaldu ze bakteria, o, ze, ze den afektatzen, O, e, normalean e, diarrea dago lekutan e, bakteriak ere hor daude eta hor daude tartean, baina nire iritziz e, oi, oi aldatzea ez da horren zailan, etzeko euneko laro gehietan barbatean da manejuen, manejuen afera bat. E, e artifizialan kasu esan duguna, pues, igual ez egoki erabiltzen dugun esnea, temperatura, garbitasuna, edo laktantzia naturalan kasuan, pues, igual instalazionak ez dutelako laguntzen, edo behiak ez daude bere egoeraiko berenean, orduen e, askotan ara, kakeri arazo bat dago laik, diagnostikoa edo laboratoriora bialdu emaitz, e, muestrak, bai, behar dira muestrak, hori bai, baina ez dugu gaztu behar bain beti gainontzeko manejoko arazoak, ez? Ba, ongi oier, ba, garbi geratu da pixka bat, laktan naturala tartifizaren inguruan, eta ondorioak bat ipat, askotan kezkatzen duten behitxiko oiek, ba, asko eta beste bat arte. Eda, zuei, bat. Patxi altzuartekin gaude oraingoan, bera eta subinsako arduradun bat dugu eta bueno Patxi, hemen gaur eguzkitan jotasu lanean zaudete gustora eta jendea pixko bat jakiteko, e, zer da ta subinsa eta pixkoa nola zaudete banaturik. A eta subintza da, pues, bueno, enpresa bat, eitentuenak, eh, bueno, jende dizkapazitateak daukenak, eh, pues, haitzen dina lanian, ez? Eta bat, taller bat, bueno, nafar inbeste taller, eta ba, bat da, elizondon, bat dauke taller bat, eta hor, hor, ba, bueno, taller gama iru, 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 sekzio bezala desberdinak, ez? Haundina da, taller bera, han badire goi beto langile, gero gaude gu, guk ematen dugu jardineriko lanak eta hoi, normal keitzen gara gehiena udaletxeko, bastango udaletxeko, eta gero Nafarroko ganasan dakore, ganasa da gestiona mental de Navarra, da enpresa publiko bat, Eta gero hori dela la astu hartu ginen bastango garbiketak eta basurek eta kompostajeko lanak eta pues oixe da e, ba, ta suintzal bastango tallerrak ematen duen gauzek, bai. E, zu e, jardineritza talde honen arduradun zaitugu. eta bueno, pixka bat e, urtean zehar tokatzen zaizue lan desberdinak egite, pa, ez? Eh? Badakigu jardineritza mundua nola izaten den eta orain, bueno, neguan gaudela ez, ba, pixo bat hemen ikusten zetuzte ez, kimaketan lanetan. Bai, orai, orai kim, kimiketan nahi gara, ja nahi gara, eh? otxaila dut ja, astean, hau diskun ja, udaleko kimaketa jakitu ja, izintugu, gero batu bestelan lan batzuk ganasandako kimaketa, baino odile adar egiten eh, dugu errepaso bat otxondoti berara ino denak, adar behiti heldu dienak eta pixkeot egiten dugu txukundu denak, merendero eta variante ok eta gerore aigarare hasi ginen oa dela iruzte xiatzen, adarra xiatzen, kompostat, kompostatzeko eta hori ere badu lanak. Eiten dugu baztango udalandako dako eta gero partikularan dako ere bai, e, baztango udalak, patutu herri bakotsan puntu ezuk nahi duena akutzian adarra, gero eta zuen zago boizkoneko gara eta makina trituradorakin xiatzen dugu eta hori ematen dugu boizkonera. Oia akitzekin hasiko goa landatzen ere, badire lamatzu landaria landa patzeko eta hoi. Eta baina hoi hasi goa da ya, bai. Eta beti ere zekit, talde normalen, talde finkoa duzu, betikoak zarete guzti? Goiti, goit beti, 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 beti zaz, zazpi, bi taldetan ebitzen gara, normalki. Eta gero, normalki ja, apriletik antzinen sartzen diel lan, lan handiz, orduen aldatu e, aliatu izen gara bertze, bire bai. E, e, normalki maiatzat da o aldeftikantzie beti zen da jende gehiago. da, desbroz eta die, eta orden bai, orden, orden beti egun, egun langile pareba bat normalki izaten dugu bai. E, behar bada urtean zehar, denbora gehien, dedikazio gehien behar izaten duna, e, belar moztea da, ez? Belar Pixot, e, aroaren araberere luxeago, aixago do motelago joaten da, baina? Bai, gehiena da belar moztea. Bueno, gu nahi izaten dugu, ez? Eh? Erratei bastanen, jode, bada, zuaitze bada, kimiketzako kriston pile, gero orai ere, leheno egiten ginen e, e, bildu eta e, beste dora e, bota da ez, baina horrek, karo, hoa den de, behar da, orden ere horrek egiten du lana luzetzea. Eta gu uste guzien lana bai, beti izan dugu, eh? ba, jo, egia da apriletik antzine beti gehiago. Da, da denboraren no segun nola maten duen, pues, belarra labera tortzen da eta labera lan bai. Dai. Korteak ere ezekite kontratuak nolakoak dituzue urtean zenbait korte ematen dire? Bai, a ber, udaletxakin e, dugu e, e, urtean. Azten gara plenian hasiko gara, azte sain duan zinen, eta azkena normalki zeden da, da urri urrien zeden da. Eh? Oi, udaletxekin. Gero ganasakin, ganasa gestionamintan dena barra, hori du merenderoak eta otsondotik, eta varianteak otsondotik... Em, otxondoti bera hor bere, bere biltzauten noiz moztu, eta ja, bere, ja, bere biltzauten, e, bere la zelan hilabete bako txan zelan imar dugun, te, normalki gola izin, da, bos, zazpi, eta gero dela bi urtere hasi gara hartu dugu enpresa bezala e, e, depuradoran, e, e, engure zona bastan bidasoa eta hoi ere bai, eta zubieta eta labein aldeko depuradoran jardine, mantenimendu. Hoi egere zazpi sortzi korte izan dut normalki, bai. Eta ez egit, e, taldekidekin, lankidekin, gustura jendea, bueno, lanerako jartzen dire, eta ah, dute imarko lanak. Ba, ez ez guztu, problemik izen, ez gainetan jarri daude, haun dizne kazaretik heldu dire, eta ez estugo, ez dugu, ez ez, jarri daude, eta badakite bere lana, bila bat uste gehienak haun eta ez, ez, ez unibus, mi, mi presta gustora, den, den gehiena hemen gure lana txarra da, denbora, guri haidu eta pues beti nahiko nekia da, ez baina, bueno, bertzen naiz ez, ez ungi bai. Eta gizarteri begira, bueno, egiten zuen papera garrantzitsu, eh? alde batetik bueno, leku guzti hau denak txukun eta garbi mantentzia, vai, eta bestetik, bueno, ba... Saiatzen gara, ez dakit, bai. ez da, atetzen nahi duzu bezala, baina, bueno, bai, bueno, saiatzen gara, eta nik usta du jendia konten dela, eh, bai. Hori da, eta beste laguntza da, ba, jende guzti hauek ba... Ofizio bat ematea eta... Lana dute, bere gu ezala dute bere lana, bere bakazioa, bere, bere gauzet eta ez da, bai. Ba oso ongi patxi, ba bueno, betire lanpetute biltzen zarete eta utziko zaitugu gustora lanea ba. E, claro, e, demoro que tan edua presto, o que o astemada orden, orden oten gara iso gerra, ez? Baina bueno, pues holakotan pues jode, kimakatzekota daude arrontu, ungi, bai. Ba segi zuen martxa ba, eskerrezko. Azuri bai, aio. Ba, mentxe gau daian izen Aitor Azkaratekin, eta bueno, Aitor, ba, lehen gogon nozbait elkartu ginen ere, eta pixka bat ikusentzuleak eta jendeak jakite jakin nahi izaten du, Ba, bueno, agorro ekologiko eskola herritarra inguruan, ba, bueno, ze berri diren, edo eskuartean ze asmo zuen antolatzeko. Bai, aurten igual, berze, ortean, baino motel txako gabiltze, eta, bueno, hemen dik antzinera tinen diren aferak, bueno, izin deia zen horrei, otzaia bai bazen hogie ikastaro bat, baino, hau daritxak antolatzen zuen, eta, e, Abendu marra zen, baino bueno irakasleak edo zeo zer izan zuen eta atzen posibili zen ta hori otsailan eta bueno ja beti azen beraz ez du jaia horren inguruen ez du gaifetzerik ere eta gero ja martxoan inen dena da azien egune aurten gartzainen inen da eh gande urte nintzen zigen eta aurten ja gartzaina eta bueno inen da aldi egiten dena goizeko 10 herritan e, azien trukak eta da Eta hori jende animetu, bertara gertzia eta bakotxa bere haziekin, ze, bueno, nik uste du garrantzitsu dela azie part, e, jenden artean edo banatzia, edo truketzea, bako txabere azie gemanta. Eta gero ondoti, ja, amekatarrik amabika ama jortan, ama torko da errekondo, eta berriz ere, bos, oixe, antzinen guztioketan bezala e, formato berdin txuen, berak, oi, edo galderi erantzuteko preseo ginde, beraz, jendia, pues, jakin dezala, eta edo galdera duda olin batu, askitu prestatu, eta agertzea bai. Data konkretua martxoan badakizu edo, ez? Bai, martxoan e, bedratzen izin de, oi da, eh, laun betian, bai, hoixe bai, bai. Bueno, bai, al martxorako ja egitasmo bat antolatua, interesgarria, eta, bueno, gero joan endire behar bada sortzen beste zozer edo. Bai, gero, e, eh, apirilen, e, eh, e, izin de, eh, amabien, eh, transgenikoen inguruko itzaldi bet, Eta bertara torko da Jose Raul Arieta, hau, e, bueno, nik uste arabarra dela, baino gazteizko, oh, gazteizko barkatu. E, Leidako unizetako iragazlea da, gande urtean liburu transgenikoen inguruen, eta hoi da, aurte, noi da, e, da, eta horren inguruen eko da, ez orden, pues bueno, nik uste du garrantzitsu dela pixke transgenikoen inguruen eta e, mintzetzia, eta bueno, benpi india jakin dezan, zer den, e, ze kaltetuen, e, ez bakarrik inguruan dako, baizik eta gure ganez, personen ere bai, eta bueno, nik uste e, ereki ere dugu zindeko, ez da bakarrik gaiko nekazarien dako, edo ikuspuntuko, zer eben, badakit e, Nafarro Nafarroa er, hortan ere ibilitzela, ganden ustean, eta gehien bat zentratu ezen nekazaritzan ez. Baina, bueno, han igual arazo gehiago dute, zenean aise gehiago erabiltzen da. Eta hemen gehiago, pues, bueno, zentratiko da, bueno, e, personen gandun gine, bueno, guk ere erabiltzen, e, erabiltzen dugunak ez, gizartek erabiltzen duena bai baratzetan, bai animaliek beraien elikagaietan, eta horrein inguren ere mintzetiko da, beraz. Pues, bueno, nik uste dut intesgarri da, tipat, pues, bueno, ere ez dakien eta haun izan aitu duena, duenak, eta, bueno, agertzia espero dugu jendea, eta nik uste ere bai, ba, horren berri izain dugu bai. Bale, haitzun gehi tor, eta bueno, bestetik ere ba, betitik esneko behiekin zabiltzate lanean, ja horren deia ja, urteko adere bat ere ekologikoki ere lan iten duzu ez, bai, ekologikoa koizten duzu eta e, jauregian ere esnekiak sortu eta koiztu, eta horren inguruan, esne ekologikoaren inguruan, ba, Asturiasen izan duzen ez, bilkura bat, oi ardunaldi batzuk, eta bueno, zu bertaratu ziren, ez? Hanizetik Asturiasera joan, eta bueno, zer moduz joan zen eguna, edo zesu ze solastu bertan? Bai, e, ja, irugarren urtea egiten dela, ez lemizkoa Galizia nintzen, antzinek urti hortzen Kantabrian, eta urtean berriz e, Asturiasen. Eta egie da, e, estatu mailan, bueno, iparraldean koiendia edo abiltzainak urbiltzen garela gehin bat, ez bai, Asturias kantara eta e, hemen afarrotik ere bai bilagun, bi, bi bertzik ez bai jara, ez? Eta, bueno, bertan, bueno, urtez beritan gai ez berdinek dire, baina aurten mintzetu garela da, bueno, nola paitere inziren lautalde, zen azkenean hor dire lan saioak bezala, eta bisitak eriten dire. E, Oiten da lan eta oh, igendian e, pixkete balorazio bat, eta e, ondorio batzuk ateratzen direz. Orduan aurten gehien bat e, mintzetu ginen, pues bueno, e, dekalobo bat ez, e, abeltzaintza edo esne sektoreko ekologikoan da biltzen honen Eta, bueno, ze garrantzitsu edon, bueno, ez bakarrik normatiba betetzia, ez, Europatik patik heldu, baino, pixke gehiago ereskatzen eskatzen dugu, ez, zeren kusi pues bueno, batez ere Galizian ta jende unitzai dela sartzen, unitze bakarrik esnen prezioa baloratzen dute eta bueno, guna egin unezen nola baitere iteko modu betere kontuten hartzea ez eta oia, horre inde dekalogo bat. Gero, haitu ginen ere bai, e, bueno, zarriskutuen e, klima aldaketak. Ez, e, bueno, be belarra espezies berdinek sortzeko a, sortuko direla, idorteak ere handiago direta horren nola moldatuko, nola moldatu ginen, eta barre, eta barrez, eta bueno, nik uste dute esneko gabiltzen ondako, dako, beha kanpora trabar direnetik, ja beti e, klima aldaketak ere badula eragin, ez? Hoi bertze gai bezen, bertze aldetik ere bai haitu ginen, e, bueno, e, pastoreo edo be, belaietara ze garrantzitsu duen, nola landu behar den, aldizkakoa edo rotazionala nola egin den, eta horren inguruen ere mintzetu ginen. Eta azkenekoa zen, oi da, elkarte bat sortu edo ez. Ia dara magu iru, iru urte elkartzen garela, baino momentuen, pues, oida, ez, gara elkarte formal bat edo. Eta, bueno, hortik eta barna baietza baina, bueno, horrek azkenean lan gehiago du, Eta, eta, bueno, epia mandugu, eldun ustean, eldun ustean Madri eta Bailo da, beraz el urteko pues oi, ya el cartel de rie fadogun Ba, bueno, beti ere ongi da ez, bakoitzak zuen esperientzia konpartitzea, eta etorkizunari begira, bueno, ze aldaketak edo nondik ze hildotikan lan inbarden. Zuek, bueno, esneko behiako iztu, baina esneko behi ekologiko horrekin ere, ba, zuen esnekiak ekoizten dituzue, egiten dituzue, talde horretetik ez egit, jauregien nola ez, nola ikusten duzu da berru da partea. Bueno, eh y da ahora adibidez orai, neuen gaude eta holako sasoian, pues bueno, aukera ematen beiak atratzeko, ez? Eta orai dena uh, kanpoan daude. Baina bueno, badakigu neue luzia dela eta eta baino ere, pues berriz ere barnean sartu eta bazkatu dakotugule barnean, ez? Baina bueno, eh hoi urteroko afera da, aprotxatu har da e, sasoi bako txake maten dakune, eta bueno, orai egierran, pues, e, gozatzen ari gara ez bakarri behia, baizik eta huere bai dena kanpoan kusiz, eta bueno, behia ere nik ustazken finan osasuntzua goten dela. Eh. E. urtaro aldaketetan da beti ere, ba bueno, gero gure aldiona jende gehiago urbiltzen ere, turistak gehiago izaten da pastan alde honetan, eta zuek ere betitik, bueno, aspalditxotik e, bisitak idatuak egiten dituzue zuen, da pixko bat jendeak ikusteko, ez, zein den zuen bizi modua eta nola egiten duzuen lan, ez? Bai, hoi da, e Denbora honakin egia da jende gehiago mugitzen da, eta egia da egunoketan denbora hona dela, eta jendeak bai gehiago galditen duela biziten afera, ez? Beraz, iduzki atratzen den bezala jende gehiago tortzeko asmoakin edo egoten da, ez? Eta, bueno, bai, bisita gongi adorkigu, batez ere gure lana, eta, bueno, nola lan iten den hemen, hemen goiturak, eta pixketur biltzeko lemizko sektorera, ez? Eta, jende, arrasalden du dago, Eta, bueno, ez dugu iritara bakarrik amar, baizik eta gure inguruen ere bai, e, poliki poliki, batez ere gaztiak edo aurrek, ahi dire bisketu urruntzen bizko sektoretik, eta, bueno, aldatetik pena amaten digu, eta basta pues, bueno, ongi ere eldu zaiko, jendi hoi edo aurroi eta azaltzeko bai. E, produktu aldetikan, ze produktukin ekin Bai, e, berdin segitzen dugu, gaznakin, ez nire sobratzen zaikunean, pues igual sa soy un ten igual es nia bai, aurratzen zaikule eta orden egiten du gasna ondu gehiago eta gero bai, yogurrek e, eta esnia esnia bere ere pastizetu eta irabiatu ere bai eta bueno momentu no hoiekin bai eta bueno kontsumitzaile kontente ez azkenean bueno ekologiko han ekoizteak ba, bueno, baitu bere onurak, onura asko dire, eta konsumitzaia ere bare gehiago. Azken finean ba, konsumitzaiaak e, barneratu du ez ekologikoren ikuspegi hori, orain dela amar, ama, ama bost urte, ba, orain diken nahiko zen garbi ikusten da jendea, zen konsientziatua, baina zorionez ba, momentuan garbi da hori ez. Bai, egia bueno, guk amar urte dara amagu eta aldaketa hondi dela, ez? Lehmizien egunero edo momenturo behartzen azaltzen ibili eta gaur egun berriz aizerrexago da, ez? Iendia ja ez zertan oinarritzen den, ez zertan datzan ekologikoan ekoiztia. Naiz eta, bueno, ez diren hain sakon, edo hain sakonki ez takiten, ez? Azken finean ez da bakarrik zigilue, baizik eta horren gibeleko aldean baden guzia, ez? Eta bueno, eh egida bizitakoi azaltzeko aukera ematen da kule, baina bestatetik ere bai, pues bueno, egida eh komunikabietan gehiago da bilela ekologiko hitza edo eta jendia pues kezkatuago dago la bere osasunagatik, ez? Batez ere, eh. Ez da bakarrik hortan oinarritzen erosteko momentuan, baino gehien bat nik uste dut osasunengatik, bestatzuk inguruangatik, bertzatzuk ere baloratzen dute hurbiltasuna, bueno, badago denetari, baino gehien bat bai osasuna eta hori gaur egun, ba, nik uste, bueno, denen gauzi garrantzitzen dela, bai. Ba, horre laxe, Aitor, ba, eskerrik asko, aurrera guere solastuko gara a, eskola gorra ekologiko erritarren inguruan, ea ja, beste zozer antolatzen duzuen, eta bitartean ongi segit, eta disfrutatu egun polita guetaz. Mil esker. Esker, mila, eta nahi zuen Besteri gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, augi segi. Kaiku, urta saioaren babeslea. Leak auzoan hola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezzin behar. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen hola sagardotegia.